Bermeon. Nazioarteko udaren eguna gainean dugula, heldu zaigu azken hilabeteotan egindako lanaren usta jasotzeko momentua. Martxoaren 22an, geuk ere Busturialdean uraren eguna ospatuko dugu. Hain zuzen munduko beste hainbat herrik egingo duen egun berean. Horrela, merezi duen tamainako amaiera eman nahi diogu azken hileotan herritarrekin elkarlanean landutako kanpaina honi. Azaroan, kanpaina hasi genuenetik izan dira uraren inguruko hainbat ekimen gure eskualdean. Hitzaldi eztabaidak, uraren inguruko hainbat aditu eta herritar eragilerekin antolatutako jardunaldiak, Busturialdeko urari eskainetako abestiaren sorrera, argazki lehiaketa eta bar. Baina hori bakarrik ez, ikastetxeetan ere egon gara, eta ikasturtearen joanean Busturialdeko ikasle ia guztiek urari buruzko hiru fitxa eraman dituzte beraien etxeetara, senide nagusiakoekaz eskuz-esku betetzeko. Orain, fitxa horietan ikasleek proposatutakoa oinarri hartuta, ikastetxe bakoitzak bere uraren gutuna osatu du. Eta martxoaren 22ko egitarauan, protagonismo berezia hartuko dute gutun horiek. Heldu zaigu beraz, hilabeteotako lan eder hori borobiltzeko unea. Eta ibilbide osoan zehar, gidari izan dugun Zipristin, eta bidelagun izan ditugun irrien laguneko kideekin, martxoaren 22an bagoaz Bermeo Blaitzera.